Gaur ikastolan euskal inauteria ospatuko ditugu. Txikiak mozorrotuko dira txatxoz eta jo aldunak mozorrotuko eta hundiak kaldederoz mozorrotuko dira. Dantzatuko dugu eta gero mielotxin zutara. Joaldunak txuntxurroak eramaten dituzte, koloretako txanoak eta ardizko txalekoa. Gerrikoa azpiko gona eta galtzerdi txuriak eramaten dituzte. Abarkak isipua eta koloretako zapia eramaten dituzte. Joaldunak zubietatik iturara joaten dira eta espirituak usatzen dituzte. Joaldunak zubi batean biltzen dira eta bakoitza jakiteko nungoa den zapi bat eramaten dute. Zubietakoek zapi urdina eramaten dute eta iturengoek gorria. Ezin dituzte edozein galtzak eraman. Mahonezko galtzak eraman behar dituzte. Jara batean joaten dira binaka.